leio ilunak, irekiak, argiak, itxiak, baina ez dago denentzako leiorik. Batzuk ezin dute mundua ikusi, begiratu ezin dutelako. Beste batzuk aldiz, euren leiotik begiratu alizan arren, ez dute zer ikusten. Beste batzuk aldiz, euren leiotik begiratu alizan arren, ez dute zer ikusten. Ez dute zer, ez dute zer, ez dute zer ikusten. Ireki daitezela leio guztiak eraiki, leiorik ez dutenentzat mundua ikus dezagun guztio batera. Leio berdinetik begira ireki daitezela leio guztiak eraiki, leiorik ez duten